Jarduera fisikoa sustatzeko pertsona guztientzako kirol programek garrantzi handia dute, baina badira beste aukera batzuk. Edabideak eta internet erabili gizarte hasitzeko. Jarduera aktiboen bidez, natura zaindu eta gozatzeko ekintzak. Osasun zerbitzuak jarduera fisikoaren ebaluazioa eta gomendioa eskaini. Egunero eta maiztasunez jarduera fisikoa bermatu ikastetxeetan. Lan arloko sedentarismoaren aurkako programak. Emakume gehiago aktiboak izateko ekimenak. Jarduera fisikoak gizarteratzeko eskaintzen dituen aukerak aprobetxatu. Turismo aktiboa bultzatu. Hiri diseinu eta azpiegituretan pertsona guztientzat jarduera fisikorako bidezko aukera seguruak aintzat hartu. Joan etorri aktiboak errazteko neurriak eta komunitatearekin lan egin. Tokiko irtenbideak bilatuz gizartearen talde zabalak mugitzeko. Guzti hauek dira jarduera fisikoa sustatzeko aukerak. Mugiment, pertsona aktiboak.